bere musika non da, baina lan kontu niri, sukaldeko kontu niri uzten dizkietela. Bai, Nitar fiatzen zate orduan. Guztiz. Ba, bueno, aurrena ingo duna, alberginiak errengo ditu. Hortarako, modu errez bada hartu eta aluminio papera hartu, labia 160 gradutan daukat, olio pixka botako diogu, eta honek beharko dute, ba hori, ordu erdi batero labian. Orduan, hau errexena da, oin gogorra dago, eta gero da, jutia ikutzen, eta biguna dodenean, listo. Ingo duna da gero, azala kendu ingo dio, azala ere jan alda, baina, bueno, niko errezeta honetan azala kenduko diot, eta gero hori, tako txikitan moztuko du, eta ingo duna da, gero hemen daukat granada bat, granada alekin naztuko dugu, intxaur batzuekin, eta barretxuri beltza honekin, eta orduan hor testura ezberdina, sapore ezberdinak eta izango ditugu, eta hori izango da oinarria. Gero ingo duena tofua, bakizue tofua, jenteak uste du horrela jan aldala, baina tofua beti, ero berotu, ero plantxan, ero egozi, ero zerbait kozinatu egin behar da, bai. Holan ezin da jan. Ui, nik oliba. Eta hori, plantxan, justo gorritu bat emango du gainera, azukre pixkatekin, holan karamelatu ingo du. Eta baita kipula pixkat ingo du holan ondo erregozita. Eta horrekin ortiz platera, gero hemen daukat Pedro Ximenez ospina, frambuesaskoa, mugurdina, parkatu, mugurdina. Gaur, nik alberginia esan didane, ja utzi ditut hauek. Bai, ez. Ja, oi hartzu arrer, baina Inglaterrakoak izango zian moduan, bai. Antzeko. Eta, bueno, hemen egia esan hitzakin, ari gara, ikasten, pixanaka. Eta hau esan dakoa, gutxi gara era, nik uste dut ordu erdi batean, hinde izango dut. Eta bien bitartean, kipula joango nahi mozten, kipula jarriko dut hemen erregozten, eta ero granada atarako du, eta, bueno, eta zuek itzin egin berkoz. Bai, bueno, itxura polita daka bintzat, Koloretxua eta bai, ez? Freskoa, hola... Bai. Bueno, eta ensaladak jan behar dira da neguan ere. Jenteak uste du bakarrik ensalada udarak usten duen gauza bada, baina hemen azkenean, bueno, erdi epela jongo da, alberginean labetik atara berri epelak ongo dira, tofua ere plantxan ingo du, orduan izan ensalada epel modua salduko du. Gaina ensaladak beti ematen izokopua, da, edozer posible jozu jarri, ez? Ensaladak gaur egon, ja, ez da beldorri, ja, fruta botatzen jo, lekaleak, diliza atzuk atzo sobratu zianak oiek bota, edozer, arroza, pastan, edezon guztia. Zueko jartzu arrazaetela, bueno, suberoa jatetxean, bertako guarnizio ezagunetako bat, urte askoan izan da, dilista ospinolio bat iten zuten, eta hori haragikin eta asko atatzen zuen hilariok, eta nik hasi nuen, da normalean izaten zen, guri Hilario namak, sukaldian aste hartetan, bera prestatzen zion gure baskari, eta izaten ziren beti aste arteo dilistak. Guk aste hartetan beti bageneken zer jazte gara. Eta dilista horiek, gero mordoska egiten zituen, eta gero horrek ondo garbitu, eta horrekin egiten zuen olako ospinolio bat, tomatearekin, da oso osua. Azkenean askoak ematen zuen, ez? Lenteja hoi. Askorak, ematen zion lantalde guztiak jateko, eta gero guk duainik, bueno, gu lanagatik, eta gero jendiak dirutxo ordainduta. Jate zikien dilista horiek, pixkat onduta esan dezago. Leku hona ikasteko sukaldatzen, ez? Ja, ez da txara. Hana duzu egin zuek suberoan. Ez, nik ez dut egin suerte izan. Suerte hoki ikuteko, ez? Hori hartzu erra izan da? Ez, jomerko dago, Ja, bueno, baina ez da, hori hartzu guaitzatzea horrela gara asuntua. Bueno, Hilario, hemendik, hemen dozu zuek. Ja, gonbidapen bat. Hilario, nahi bai guztu gonbidatu, baina bi hauei bakarrik ez, Zematzate, bost. Bost, Zue bezalako handik. Gu bilentzat izan da dara nahikoa, gu bintzat konformatzen. Eta postria eta kafia nahi budure bai moldatu gatxazke. Bai, ez? Bueno, Hilario, hemendik, haizu, gaztiak eta, ondo jate dute, jatun honak, eta... O bokadillo bat, aunque sea. Edo zer gauza dira dugu. Bueno, Jon Berkout, noiz hasi zan aventura? Ba, Jon Berkout, zazki ginen, 2010an edo gutxo gara. Bai, 2009, 2010 gutxo gara. Bai, geha azkenian lagun talde bat, betidanikan musika elkarrekin egiten duguna. Eta, bueno, 2010 edo betzi edo inguru hortan, sortu zitzaigun Jon Berkout diteko idea, eta hor hasi ginen, bizka saltxan eta experimentatzen, kontzertuak emanez, eta, bueno, Eta, bueno, zuen letrak ingelesez dira denak. Bai. Hori, zeratik, zergati bat, edo zuei musika mota hori gustatzen? Bai, batez ere, arrazoi nagusia nik uste hori dela, ez? Azkenean, betidanikan gehien entzun dugun musika edo da ingelesez abestutakoa, orduan, gutzako ez naturalago idazteko garaian, ze beti errestasun gehiago euskeraz idazteko, ez? Baina bai sonorikoki edo entzuteko. Musikalagoa ikentzego azkenean, gure belarriara bai otxua dolako, ez? Musika izan. Horrek ez duna izan, euskera zitugunik musika entzuten, ez da gustatzen ez daiguni, baina ohitura kontua da, ez? Azkenean hola hasi ginen eta, bueno,
Eta letrak egite dituzunean, espada zuzentzai holan ingleseko holan lagunen bat bakozu inglesa ondo. Beti... Hemen ostiko handiak emate izkibu... filtro desente pasten dituzte letrak, desente. Ez, hasieran zueko, hau sartzen dizu, eta ze polita, eta egin ezaten, ze goxuak albergineak lurretik zapalduta, lurrien. Posea, zor filtroa pasabera doz, ez gea horren adituak, así que... Alare, abesti bat bai sartu dugu euskeraz, disko berri honetan, Itzaletatik ona izenekua. Itzaletatik ona. Bai, abesti bat behintzat, jarri dugu, eta... A ver, non dago? Bai, Itzaletatik ona. Dago. Hemen dakazu, baina bestea baito. Come for me, Colors of Fire... Fire, ez ondo zieten, ni zuekin juteko modu. Bai, ez. Eta horrek nabarik juzue, kontzertuak emateko garaian eta irekitiz, kanpora joateko aukera gehi eman dizua, inglesez hitzitea, abestiak eta hori? Gure kasuan, eman ditugun kontzertua dira Euskal Herrian, Espainia mailan, iparraldetikan bai eman ditugu, baina ez geha oaingoz estrangeroa edo soul Europaraz gatea oaindika. Azkenin inglesez abestiak bai ematen dizu aukera, kanpoko jendiak edo ulertu dezakela edo, igual iristeko gaitasun hoi, baina aliberian kompetentzia gehiago gazu, ez? Inglesez abesten duen jende gehiago dago munduan, euskera abestuko duna, gazteleraz, bai asko dago, ez? Orduan, ez da hitze puntuaino, ematen dizun alerdi onago bat, edo, ez dugu hortan pentsatzen, ez dara gehiagi, egia esan. Eta Euskal Herrian, nola hartu du jendiak, etxian gurasoek eta hartu zuen letrak eta... Guraso jautxuratu daude, txikitatik. Inglesez entzuten dena otxu dia, baina bai. Ez, baina orokorrian Euskal Herrian oso harrera ona izan dugu, eta kontzertu mordua eman ditugu, eta guztua. Aurreneko diska bintzat oso kritika onak izan zituen, eta bigarren honek ze moduz doa. Baita ere, egia esan guztua. Oin dela ez asko ginen bai BBK-lai jaialdian, iparaldian Big Festivalen bai biharitzen, eta bueno, gabiltza. Aukera ematen nahi dugu leku ezberdinketan jotzen, talde haundilekin bai kartela konpartitzeko aukera, eta gutzako hori azkenean, ez? Bai, azkenean dira ez, zuen guztoko dira, BBK Lifeen da, oso talde talde honak, eta zuentzako, suposatzen batean bat erreferentzien bat izan dagoa, ero, Bai, beti dago talde garatzitxun bat, azkenean jatzen zea esperientziak, zantzaudenian, bizitzen zuen esperientzia, orokorrian taldiak ematen diguna, horrekin gehatzen zea, ez? Ematen dituzun, bisitatzen dituzun tokiak, ezagutzen zuen jendia, eta, esperientziak, orokorrian. Hoi da, polita. Oso ondo. Granada ez da inoiz ustu zuen, ikusi zuen teknika... Teknika hauxe izaten normalean. Gaina holako punto goxo bat emango dio gure errezeta honi. Horda nik uste Granada erdirekin nahiko izango dut. Hau, tipula pixkat mugitu ingo dut, bestela... Eta oin, falta zeguna itxoin pixkat, zuentzako segundu batzuk izango dira, guri hemen ordutxoa pasako, ordu erdiero, ze kipulau ondo erregostea nahi dut. Eta ingo diodana gero da, azkenean, azukre pixka botako diot, orduan ingo du olako marmelada antzeko bat, kipula marmelada antzeko bat, eta botako diot hemen ospin txorrota da baita. Orduan, hoxe, alberginiak erreta euskagunean, eta hau ondo erregosita, etorriko gara eta jarrituko du Jon Berkoutekin. Kipula ja ondo erregosita, eta esan dako, botako diot, lehenko, azukre kuntxu bat, eta ospintxorrota bat. Holan geratuko izaigulan zerbait bizi, gazikoz, oin Asiako eta ez da Japoniako zukaldaritzan da eraitzen da hori... Agridulce. Hori da. Honi tofuari eta oso ondo geratuko zaio. Sartei jarriko duten behina berotzen, ze gero izango da bakarrik berotzen momentu batean. Ezautzen ez duten entzako zuen taldia, ze musika egiten du Jon Berkoutek? Ze klase, nola definituko dozen duten zu egiten duzu musika? Nasketa modukoa, ez azkenian gu txikitatikan musika entzun izan dugu, ez, gure haurtzarotikan gutxi gora bera, eta azkenian estilo pila bat entzun ditugu, ez, bai musika klasikatik hasita elektronika daño, ez. Orduan guzti horrek pixka abarkatzen duna, ez, modu bat esateko zesango gune, indie psikodelikoa edo pop
Bai, ez zaigu ez dara asko gustatzen etiketan asuntue, baina, bueno, egia da... Baina, bueno, beti nola bezalde... Bai, orientazio moduko bat Bai, edo, ez. baina, bueno, guri gustatzen zaiguna azkenin esperimentatzia, gauza berriak probatzia, eta, pixkat, taldian izenak esaten duen bezala, joan beharko dut beti nonbaitea berria joan, probatzen, beti da. nonbaitea joteko sensazioi edo... De hecho, lehenengo diskua zen folkago edo akustikogo eta hemen ja elektronika puntuak sartu ditugu, orduan Bai, eta asko zuen oso salea direna lehenengo diskotik, baina berituko dute Bai. aldaketa handia. Bai dago aldaketa bat. Ordan gertatu alda, ez? Batzuei agian ez gustatzea bigarren diska. Bai, izan liteke. azkenean Edo beste bate igual lehenengua ez zitzaion horren beste gustatu, bigarrena gehiago gustatzia, edo... Ez, baina hor pixkat, ez? Aurrenekoak hori diska oso kritika onak izan zituen, da hor pixkat zuek arriskatzen zaite, ez? Agian, aurrenekoak ondo funtzionatzen zuen, da oin gu, gala, venga, zerbait ezberdin atatzen dugu, eta listo. Bai, azkenean gorputzak eskatzen zigun, ez? Beti gaude mugimendu horretan azkenean, ez? Eta oin bai jarraitzen dugu, abesti berriak egiten, eta bueno, gauza soinu berriak esploratzen, eta pixka probatzen, eta bueno, auskalo urrengo azeateko den. Hau sukaldi bazala esperimentazioa, Hori, oso, bai. Nasketak, eta probatu inbar dala, izu, eta... Bueno, baina hori, alde batetik, bai, arriskatzen zatela, bueno. Bai. Hori jatetxe bai gertatzen zaie, jatetxe bat, askotan gertatzen da, hemen norbaitek aldaketa bat eman nahi du, eta ez dakit, abaltzizketan jartzen du, ez dakit nolako jatetxea, eta azten da, Asiako sukaldaritza egiten. Arriskatu egiten, agian ondo ateatzen zaio, baina kontua nik uste dut, gustora, norbera sentitzea, gustora egiten duenakin. Azkenean izan bertzu ondu bertzana identifikatua pixkat, ez ikentzunakin. Bai, azkenean hori garrantzitsua da, itentzunakin gustua sentitzea eta ondo pasatzea. Eta zueko lan, referentzi bauka zue talden bat olan nola guztokua, ero pixkatan netxio? Pila bat, gehiagin. Igual programa osoa pasako gono hemen izenak esaten. Tipula pasaduna aina igual... Aizu, esertzen gehan. Bai, ez, lasai, eta dingo gu, Aie, konbiaten goitu txorien eratatzen. Bai, ez, gu geana da batez musika zaliak. Esan duen bezalaeneko gustatzen zaigu musika klasikatik hasita, rock psikodeliko baino, edo musika elektronikoa, eta, bueno, denetik, azkenian, kanta ona bitartian, edo gustatzen zaizun bitartian. Lehenok gaineko komentatzen zuna, ez, estilua baino edo gutzako musika bada, ona iruditzen zego, edo gustatzen zego, edo ez zego gustatzen, ez dugu ulertzen dena etiketatu behar hori. Bueno, taldean, esan du, zaite, zue biak eta beste hirurak nortzu dira? Beste haria Gartxot. Nortzuk gitarra gotzen zuen? Nik abestu eta gitarra, bera gotzen du gitarra. Tenetikan pixkat, naz, el hombre orkesta gutxi gora bera. Sintetizadoriak eta gitarra. Oia, geho dakagu Gartxot teklatua jotzen eta bestene bai, Mikel bajista, gure bajista magikoa, eta geho Inigo baterian. Gartxot izan da azkenengo zuen fitxaji, bai, ala da, bai. Eta zemuz, sartu da taldean... Oso ondo. Bai. Ezagutzen zenuten lehendik? Gaztetatik ezagutzen dugu, beti kontzertutan eta hola bata bestia ikusi izan geha, eta parrandak eta elkarrekin inak geha lehen aztean. Eta bai, bain arte, bain dela gutxi arte onda Ander Lizaso gurekin, gure lagun oso ona, txikitatik ezagutzen duguna, baina, zenean beste bidea bat hartu zuen, eta lanakin eta tope dago ere ba, eta... Dena ezin. hori da. Eta hoi, esan genuen bitu. Gartxot izan diteke gure pertsona, ez? Ego berdugun gizona. Eta hola. Azkenean, musika, orduak enduko izkizue, eguneko Bai. Pila, ensaiatzeko eta nola betzen zate, astero ensaiatzen duzu? Astian hiru lau aldiz edo gehatzen, ja. Bai. Hemen izan ditugu musikari batzuk, eta oingo zuek zaete asko, gehien ensaiatzen die. Azkenean, behobiak horrin nahi duna, edo zin lastaketen berden entrenatu, inberdu, ez? Bai, hor sekreturik ez dago. Lan bat bezala hartu berdezu, eta... Bai, eta gaina, ensaio guztiak igual ez dira fruktiferuak edo nahi bezain bestekoak ez, batzutan zerbait gehioteko da, beste batzutan ezer gutxingo da eta arratsalde pasarengo geha hitz egiten, baina beti saiatzen geha zerbait hobetzeko edo gauza berriak sortzen eta esaten dena, sarnako gusto no pika. Ez, azkenean nik hori da, ez dakit zuek geixo aitzakia elkarrekin lagun artean. Denetik pixkat. Baina, gustatzen zaizun nahi. Bai.
Ja, nik ez da, gero gauza, ja, ogibide bihurtzen danean, egunero, gauza kaldotik, beti dana bezala, bai. Bai, suposatzen dut. Bueno, gu ez geha ontaz bizi oaingoz, eta... Hemen nik musikari esaten dien moduan, ertzainak garai batean esaten zuen, Euskal Herrian rock and rollak ez du dirurik ematen. Bai, zaila. Eta, bueno, ez da, zuen... Momentu honak bai, baina... Bai, baina... Bueno, lagun artean, da... Bai, eta jendia zautzeko aukera, eta, bueno, eta zuek bidaiatzeko, ez ba, estatuan izan da, baina, bueno, bidaiatzeko aukera izan zuen, toki berrik ezautu, jendia, eta... Ez, autopista berriak ezagutu, eta hori dena, hori zu. Badukazu, nola, furgonetak izena dukazuen furgonetak, o furgonetak? Ez. Hemen danetik ikusi, hola, ni furgonetak izena jartzen ditunak, eta... Ez geha bainik iritsi, baina, bueno, bitzu, igual. Bueno, nik pixkat azalduko izuet hemen, Alberginiak ikusi duzu, hau oso errexe mosten da, eta hau goxua geratzen da baita, piper batzuekin da erre, eta ero olio pixka batekin nolan, oso goxua geratzen da. Hemen, gehitu diot, gure granadari, olioa berotzen daukat hemen, eta ingo dana dain baita, ona botako dut, berakatze beltza, o baratxuri beltza, usketatan. Eta honek, aukera, eman die, probatzeko, eta daukalan, regalizan testura antzeko dauka. Oso kurioso da, egia zen. Saporia badauka baratxuriana, baina ez da holan fuertia, holan, esate, honei esan di, holako bat egunero jan, eta, bai, eta gero, nok aguanta izan. Ez dauka olako sapore fuerte ikeste, nabaitzen da bai baratxuia dela, baina... Eta tekstura esaten zuen, azken ematen du regaliz bat, edo... Bai, koloria eta tekstura. Bai. Bueno, hau, gehituko du gorra baita, intxaur batzuk ere, eta kipula badaukago, gero izango da, hau, oin erretzia momentu baten hau gure tofua, eta listo, ez dauka inungo misterio. Hau. Hoxe, hementxe, eta baratxuria moztu. Letrak zuenak dira, o zuen lagunen letra paste dizkizuena, o... Bai, guria, lehenengo diskuan denan artian ingenun, esan daiteke ez, hola gehien bat, eta bigarren ontako bai gartxotek, eman digu beste punch bat edo, ze behai asko gustatzen zaio letra egitea, errestasunaka, eta diskuan gehiena behakina da, behintzat, abesti berritako... Zer da zaila, letra o musika teatzea abesti bati? Depende. Bakoitzak beriak. Bai, azkenian gauz bada musika nola sortu, beste gauz bada zertaz hitz egin, ez? Ze kontatzen dezun, kanta horretan. Eta, bueno, horretarako errestasunak behar da pixkat, ez? Guk bai, gure prozesuan beti aurren egiten dugu musika, eta gero letrak. Eta gero letrak. Bai, gero badago artista batzuk alrebez zitutena, ez? Bai, aurrena eta gero musikatu. Bai, nik oroko asko, eta hori oso ohikoa da, norbaiten poesia batero hartu, ero kanta, eta horri musikatu, ez? Bai. Hori oso ohikoa izaten da. Bai, azkenian bakoitzak bere trukuak, edo, bueno, komodona sentitzen dena, ez? Bai, hori bakoitzak, hori da. Bueno, hau, galdera hau, nik musikariak, eta pasan astean hemen keu agiretxea izan genuen, eta gaur zuei botatzen dizuet. Kompromiso da, baina, bueno, Euskal Herrian daukagun kultura gastronomikoarekin, kontzertu baino lehenu afaltzen emango izueta. Normalian. Bai. Bueno, depende horde igual kontzertuta afaltzen da. Bai, askotan, marrakalde edo kontzertua alin bada, claro, ez zaigu gustatzen ez dara tripa betiakin atetzia jotzea, orduan, batzutan iten dugu edo oso goiz afaldu, edo kontzertua eta geho. Baina, bueno, beste batzutan, jotzen batzu ordu bitan, afaltzeko denba badakazu, lasai eta sobran, ez? Postria eta dena digestioa egin da... Eta, nun eman dizu lan hobekien? Ostras, nun eman diguten hobekien? Benuk esango... Zakit... Kafean zokian ondo jaten da... Bilbon. Egia da, kafean zokian oso... Bai. Lehen hobeto. Neo nintzen lanian da. Bai? Hane ontzinen? Aspaldi hori dala 20 urte hola. Bai, Euskal Herri osotik lanian, ez? Ni tokin zidan tokatu zai, bueno, bai. Azkenean sukaldariek hori ohikoa da, aldan sukalde eta jatetxe gehiene ikutu. Claro. Jatetxe bakoitza mundu bada, eta esperimentzia eta denetan ikasten duzu. Claro, bai. Eta hori gero norberak hartu behar du bakoitzetik hobena, eta horrekin geratu. Bai, ze horrazkenean goia, estiluak ere bai, ez? Pila bat. Bueno, hau kanpora, eta egiteko
gauza berdina egiteko Claro, 10 mila era modu, ezberdinak. Zu juten zara eta esate dizute jatetxe bat, bueno, egin kroketa batzuk, urdai azpikona. Ja, baina hemen nola egite dituzu. Ja. Zer nire jo naiz ez dakit nola, eta han itxe zituzten modu batean, hotzian dena, gero bestian beruan, ez da izat. Hemen nola egite dituzu. Ja. Eta gero ja zure jatetxe daukasunean, edo zure lantokian ero, ja moldatzen zara, Claro, zure hori, hartzen duzu hobena zutzako dana. Claro. Ero errexena, ero momentuan askotan. Hobeto Baina, datorkizuna. zugalde bakoitza mundu bada. Eta, bueno, musikariekin, bai, suposatu talde bakoitza, bazuk esan duzu. Bai, dale. Mundu bat izango dala. Bueno, honi, gatz pixka botako diat, gatze lodi pixat. Olio txorrota bat, olio txorrota bat. Aizia daukagu hemen, tope Bai. gaur, Txoriene, ez da gizuenean seguraldi daukazuen, baina guk gaur hemen aizia tokatzen zen. Ondo airatuak. Bai. Bueno, hau da gure, aizu, holako estraktorik ez da baino, Ez. Beste zukalde batzutan ikioten egoten dira, eta guk egia esan hemen alde hortatik. Bai. Bueno, eta ondo nahastu, eta ikusi, hemen ze koloria, kolore, koloria, testurak, bai, eta... koloritza. Bueno, eta oso, jaki, hau afaltzeko, hau afalduta, Kompleto. bueno, zuei olako handi bat ero. Zuei, ne gorputzik ez daukan zuen. Bueno, plater bat jarri eta, bueno, enprata, besterik, jartze besterik ez daukau. Jarriko duguna da, oinarria, tofua. Hemen lehen esan dizuet pixkat azukrea bota beharrena, baina gero, pentsatut, ez dira bota. Da ez. Ez, improvisatzen juten nahi, ni hemen ideia batekin hasten naiz platera, ez. baina gero Ikusten esan zuen dut, arabera. hone badauka ja azukria bota neko Ja. goxuango da, eta ez Nahikoa. diotako. Nahikoa, hori da. Gero, botako dio hemen pixka. Gainetik. Gure alberginiak, eta granadak, eta intxaurrak, eta baratxuri beltzak. Eta bukatzeko, kipula karamelizatu pixat. Eta nola ez, Euskal Herrian, presia. Bai, Azken puntua. Sukaldari bai, bizardun badao. Eta hau sartu digu. Bai ez, ja... Bai, ara... Oin dela gutxi gainata da, ez? Zukaldari, jo. Bai, berria da, oin, eta Bai, bueno, ez. indarra hartu tipua momentu ez? batean. Simpatikoa, Bai. etxekoa modukoa, ez da? Hoi da. Hala, bizarrak egin Bai, bai, bai. Baina leheno uste bigoti eramaten zula, Ba, ez? eta o- perilla eta da. Genetikan, ez? Bai, bueno, esan diaten ez, Ah, bai, Nik ez, ez entzutez, daukate. dena. Entzutez. Ba, olio pixka gehiago, gainetik, eta listo. Gure gaurko leheneko eskaintza. Koloretsua eta, bueno, a ber, zen murtu ben. Hala, budiak. Gara itxura. Bai. Hartu gorde, sardeskak eta ordu zuzue. Zuri ema bizut ez, edo? Bai. Venga, bueno, hala, budiak, ekin. Bai ez? Berko jogu... Tofu puska bat hartu. Hoi da, hor, dana pixka denetik. hartu behar da. Denetikan pixkat. Hoi da. Textura ezberdinak eta... Etxean bezala, Bai, ja bilatzen, eskuak, ez? Bai, Euskara, hemen ez, etxean venga. bezala. Uia falta, baina. Aha, ben hartu dut. Utza. Jarra, Bai, bai. pixka dana, hemen zaila dana hartzea. Bai. Berak atzartu aldezu, baratxu ia. Mira, Bai, puska bat. guantxen, koskatu. Oso goxua. Soso, ez dago pixkat? Karo, ian, gatzan No, kontua ja. hoi azkenean bakoitzan arabera da. Ah, Netzako zuetza- pixkat soso zon. Bota. Bai, ez? Ni Bai. nik gatz soso da. gutxik inde modatzen. Bai, eh? gaina. Bai, gatza- ez, gatza berriz. Pixka bota eta- Gatza, eta beste, zuek ez zaltza eta zuen, tablauetako, tablau. Flamenkoa eta pipa. flamenkoa. Osta, estenatokik eta zer danetik harrapatuko zuten. Nolan batzuk prekario bat harrapatu zuen inoiz, esatea, ai ama, bateria izan, jo poliki bestela berago aztik. Bai, hori azkenian, igual pixkat hasi ginean bai, ez? Betiko zurbilgo gaztetxeak eta horrelako Ba, azkenian leku txikiagoak, humilagoak dienak, eta joe, batzutan zaudela Bueno, ezakizula, bata bestea gainera. batzenaz Madriden, Bertu Tetris moduko bat, ez? bai, Ordenak Madriden behin jartzeko. jo genuen, uste dut zela Madrideko estenatoki altuna, eta denak hileran jo berri izan du genuen, porque eske Ja. zinezkoa zen muitzia hortikan. Eta ez da muitu ere, geldi hor. Bai, hor galdi. Mucho ezkeo bestia lurra zigun. Bai, biteltzak edo lagote ziren. Kito lan, ez? hoi da. Plato, eta Bai. dilen, pixkat horla egiten zuten. Hoi da, altzuna, emate izuna gorputzak.